Kaixo guztioi, pantailan ikus dezakegun triangelua kontuan hartuta daukagu. Angelu bat 45 gradukoa eta alde baten luzera, 2 zentimetro. Eta kalkulatu behar duguna da, hau da, ezezaguna, galdera ikurra, agertzen den aldearen luzera. Lehenik eta behin, ikusi luzera zentimetrotan dagoela. Beraz, ariketa hau garatzean ez dugu neurketa unitaterik erabiliko. Izan ere badakigu lortuko ditugun luzerak zentimetrotan egongo direla, nahiz eta amaiera arte ez idatzi. Orduan, 45 graduko angelua dugu, eta galdera ikurra dagoen aldeari, ezezaguna denez, isa jarriko diogu. Orain ikusiko dugu zein den datua eta zein ezezaguna. Lehenik, ikusi datua 2 zentimetro dena alderik handiena dela, hau da, hipotenusa. Ezezagunari dagokionez, ikusi alde hori kateto bat dela, bereziki 45 graduko angeluaren ondoan dagoena, beraz hau, ondoko katetoa da. Orain, arrazoi trigonometriko bat bilatu behar dugu hipotenusa eta ondoko katetoa erlazionatzen dituena. Eta badakigu hori kosinua dela. Orduan, angelu honen kosinua kalkulatzen dugu. Orduan, kosinu 45, berdin, zatiketa marra, ondoko katetoa zati hipotenusa. Goian ondoko katetoa, isa, eta behean hipotenusa, 2. Eta hau da, kosinu 45 lehenengo kuadrantearen angelu nabarmena denez, badakigu zein den bere kosinua, erro 2 zati 2. Berdin, isa zati 2. Orduan, zatitzen ari den 2 hau, beste aldera biderkatzen pasatuko dugu. Orduan daukagu, lehenik idazten dugu geneukana, erro 2 zati 2, eta orain, esan dugu moduan, izendatzaileeko 2 biderkatzen pasatzen da, eta zenbakitzailean idazten dugu. Eta hau, berdin isa. Orain, zenbakitzaileeko eta izendatzaileeko 2 badoaz. Eta daukagu, isa berdin, erro 2 dela. Bai kalkulagailua hartuta edo eskuz eginda, erro 2 bigarren zifrara borobilduta, berdin 1,41 da. Eta badakigu zentimetrotan lan egiten ari garela. Orduan hau, zentimetroak dira. Azkenik, badakigu eskatzen ziguten aldearen luzera 1,41 zentimetro dela. Argi dago, ariketa honen gakoa dela, angelua, datua eta ezezaguna edukita, arrazoi trigonometrikoa idaztea, aurreko elementu guztiak erlazionatzen dituena. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiezu like botoiari eta suskriba zaitez gure kanalera, non pizkanaka bideo berriak igoko ditugun. Eskerrik asko eta hurrengora arte.